Azpiegitura eta garraioei esan bezala uste dugu aldaketa handia egin beharko litzatekeela, eta ez bakarrik gurekin akordioetara iristeko, baizik eta ingurumenean zertxo baite pentsatzen. Ikusi behar da zuen herri konpromisoen artean, 10 konpromiso horien artean, 8. aipatzen dezuen negutiegi efektuko gasak 30 jetxin nahi dituzuela 2024-rako, ulertzen dut. Eta egia esan, duela 3 urte ere zifra berdina eman zenuten 2020-rako. Beraz, hori ja bete eta egon beharko litzateke eta denok dakigu ez dela bete. 80. urtetik okerrez banago 8 jetxi dira emisioak Eusko Jaurlaritzaren datuak erabilita. Eta, klaro, helburu ambiental horiekin bat gatoz, nolabait, igual ez gaude erabat ase, baino bat gatoz, baina uste dugu erabat kontraesankorrak direla proposatzen diren hainbat proiekturekin, gaur aipatu ez direnak, baina gobernu programan datozenak, eta baita ere de facto aurrera eramaten ari zaretenak. Esate baterako, Abantoko parke teknologiko berria kokatzen ari zarete urbanizatu gabeko leku batean, erabat periferikoa, azkenean etorriko dena supersurraren 3. edo 4. fase bat justifikatzera, Bilboaldeko itsasadarraren azpiko autobide proiektu berria ere atera dezue kajoi batetik, ematen du 70. hamarkadako desarrollismo garaiko proiektu bat. Beraz, ikusten ari gara, adibidez, 2 proiektu horiek bakarrik ez direla oso bateragarriak gero mugikortasun jasangarriaren lege eta plan horiekin, ezta? Beraz, hor ikusten ditugu kontraesanak. Kontraesanak ikusten ditugu 33. konpromisoan ere bai, hor Europako arku atlantiko horretan kokatu nahi dezue Euskadi, helburu zahar hori erabilita, eta hortxe ekartzen dituzue beti bezala, HTA, Bilboaldeko hegotren saihesbidea, Jundizko geltoki intermodala, justo Espainiak daukan geltokiaren ondoan, Zadorra ibaiaren bazterrak zapustuz, naiz eta Natura 2000 sarean egon, Lezoko makroplataforma logistikoa segurazki hilabete batzuk barru balioko duena ekintza burutuen politika horri jarraituz Pasaiako kanpo portua berriz ere beste kajoi batetik ateratzeko. Forondako industrialde berria ez dezu esan, baina zona uholdegarri batean egin nahi dezue, eta horretarako Zaia ibaiari dike bat egin behar diozue, eta abar, eta abar. Esan deguna, uste dugu biraketa ondia egin behar dela, eta ez dakit, 34. eta 35. konpromisoekin bai gatozela bat, eta izango dezu trena sustatu eta eskumenak bere ganatu, eta izango dezue kotoiaren froga gure legezbesteko proposamenean Miranda Altsasun Euskotren martxan jartzeko, Araba Tran proiektuari jarraikiz, hori erakusteko ea ados zaudeten edo ez.